Kaixo, zemos geha. Azken, hori dela pare bat azte, azken bolera hontan, ala beharrez hitzez jardun genuen. Eta hoxe, ala beharrez. Euskeraz, dena da ala beharrez euskeran, ala beharrez da. Ez da, kasualitatea ala beharrez da. Hori, ulertzie oso garrantzitsue eta beharrezku dala iruditzen nahi, bizitzen jakiteko. Bakoitzok eta guztiok gizabidera egokitu behar dugu. Baldin badao ismorikan ideologirik esango genuke. Esango genuke daola humanismo. Humanismo euskera gizabidea da. Gizabidera egokitu behar dugu, Pinedetor. Gizabide da gizakilen bidie zorionekua eta zorion biderakua. Zoriona irauteko, zorioneku bizeteko. Eta gerua izeteko, etorkizuna izateko. Gizabide da gure benetako izaeria. Zaila da gaur egun ulertzia, eta bataz bestekun dago gizatasune. Gizatasune da ezaugarrile. Gizabideko ezaugarrile da gizatasunez jokatzia. Eta hori dana ikusten da jokabideetan. Alegile, une oro aigea jokabide hortan ezaugarri batzuk agertzen, gizatasun eskuek, ala ez. Hor, bakarka eta guztiok aigea bidera zen etorkizuna. Espalima daude guztua bidera gaitezen geure benetako izaerara, benetako gizatasunera, eta orduan gure jokabideek bidean jarriko gaituzte. Gaur egun, helburuen atzetik, pentsatzen dugu, helburu bat hor norbaitzuk pintzen dutena, ismo batekin ala beste ismo batekaz, pentsatzen dugu horreako dano batera jarrite zenun baitea jungo gehala. Eta bidie beste bada, gizatasunezkoa. Josimil Barandiaranek garbi adierazi zuen eta benetan ikusteko, entzuteko da, hor da, irudi eta hor xau eta, gizabide dalako gizakilen egitekoa. Alegile, ez dago beste justizirik honea jartzerik, bezalakorik. Eta bide hortan jartzen bali gure etorkizune, guk uste ditugun helburu baino hobi egizango dira. Benetan, bizilei behai dagozkionak izango dilako. Zaila da ulertzen hau, bakit. Bide azkarra nahi dugu, baina bide ziurretik joan behar nahi baldin badeu egoki joati da garrantzitsua, bidien izati da garrantzitsua, bizile da bizitzeko, ez da nun baitea egizteko. Venga, zaitu gaitezen elkar da etorkizuna gero egin izango du.